Sail ofizialeko lehiaketan parte hartuko duen Euskal Ekoizpen bakarra izango da Akelarre eta, bueno, bisitan etorri zaigu Amaia Berasturi. Eskerrik bai. asko tortzagatik. Egunon, bai, eskerrik asko zuheri. Egunon, Ondo, ondo, ondo egon, ya onduritasune pase daste así que oin ya ja tranquil nau. Bai, ez egun hauek nahiko frenetikoak izango ziren. Bai, bai, pare barik egon gara egiz esan bai eta posik nau, e, horregaz. Eh, uh -huh. Bueno, bai, ikusten dugu, pixkat, bai. bai. iztripu txikiren bat edo izan duzula. Bai. bai txikia edo, ondia. Ondia, ondia, bai, jauzinaz, eta, eta portu dut bueno, sorbali apurtu ben, eta gozagiz hori nabezen, baina hori importantean ki, eh? Dio, lanean nahi zinean? Ez, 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 eta susto makala, hartu nabeen bai. Ja, baina, bueno, txendatuko zara, eta Bai, bai, hori bai. <laughs> bueno, eh, akelarre filma oso filma berezia izango da nore sunoski zuretzat. Mm. nola izan zen? Jo, no? ba, oso oso luzia izan zan, eh? Ize, urte bete harina nintzen lehenengo... Bueno, ez, urte bete harina nintzen lehenengo kastine eitzen. Eta, eta, bueno, gogoratzen asentu jaten nien iri gioie kastinerako. Zaki sozor sentiduna behin aregaz pertsonaji gaz. Momentu horretan gainera pertsonaji amaia deitzezan. Eta zenaren joselako, konexin ten. Inoiz iaten pasearin jau, eh? Honegaz pertsonaji gaz. Eta, pentsen abeen, bueno, baina sortzen hasiko naz pertsonaji, eh? e, Oso nahiko idea argi zaukin Eta, eta jale lehenko kastinera joan nintzen oso proposamen itxi bategaz. Eta antza gero pablori hori guztien jakon, eta hortik asintzen tiretzen, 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 eta guztiot laukastin edo ina bezen. Eta ja, bueno, edu baten email bat esaten, bueno, maia zuga, ze konteko dugu pelikularako, ez dakiz er, baina nik enaben oso ondo ulertu email hori, enaben jakin jan barru eman hauen, alakastin segitzen baten, darduen enaben galdetu bezein. Eta ja bukatu zan izaztiena, baina zuia e, bigarren kastinetik edo ja barruen egon zara, eta ni, Ba. Ota, ja, eta zertarako egin ote ditut lau orduan. Bai, hori da, hori jakin, bai, bai, bai. Ustes? bai. Baina ez jendeak ezak ez, ez nola sufritzen da enkastin batean. Jo, bai, asko sufritzen da. Itzarotie, txarrena da nire ustez. Eta bat ez behondo hitz ez Se txartu hitz emasun bintzen zara, bueno, ez dut uste dituko zienik. Ez dut merezi, nola baita, ez dut ez dut, edo igual pertsonak bateaz, ez dut sentitzen igual konexio hori izaten zu, bueno, hau, ez yes. moten niretzako danik. Baina sentitzen dut olako harreman iztu bat pertsonaje bateaz, eta hori zurie, ja, estan zuri, eh? Zara, nola baita pentsatzea, hau egin egin behar denik. Bai, <laughs> bai, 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 guztiz. <laughs> eta, eta, bueno, azkenean hartu zintuzten, eta oso pozik, prozesua <laughs> Beste, indotzen beste, erradakiek kirula hau aztetan azkenean indoguz, eta zazpi, asteukitziek bai, bai, trangiltasun bat moten dugu, gauza kastirua bainaldoguz, esten antzako denbora gehi zaudau, eta hori nik uste dut igerten den zoa zerdala. Beraz, uh -huh. oso ondo erradakia luzet, luze txue, ensaiak bai nahiko ari nahi bazigendu zen, Orden ikuste date hori oso positiboa izan dela. Bai, sorgin eizaz hitz egiten du pelikulak 17. mendeko inkisidore batzuk heltzen dira zuen herrira. Eh, kontatu pizka bat zertaz joan. Bai, apurateak helabe kontatzen da bena da zela, neska batzuk eh libre diren, nahi dabe nahitzen dabe, neuren arteen kontu kontetan diezen, eta apura tabu diren gauzak taz hitz egiten daben edan nahitzen dabe, nahi dabe nahitzen dabe, disfruta hitzen Bueno, gaur egun nera, bueno, gaur, bai? gaur egun momentu bai. Baina, bueno, normalean, gaur egun... normaltzat hartu nahi dugun sozer eitzen dabe, eta bat batean, zorgin keri segaitzik ikusten dire, ez dakiz ez zetan da izen hor, zeitzen dabe hemen, eta janderetan diren nien, hau, honek garrantzian dibat dekola hilaldirela horrazten askinin akelarren drama importantia. Mm -hmm. Bueno, drama bilaketzen da, ez? Drama bai, bai. era bat. Drama bat bai. Bai. Ze sorgin hitza, bueno, azken urteetan edo aria galtzen bere zentzu peioratibo hori, baina eh orain arte Bueno, esan dezakego ez, ez, ez oso gauza ona sorgina izatea. Ba, eguzti zadoz, azkenin sorgine beti edo nik behintzet beti hartutez emakume maltzur moduen, gauza txarrak itzen da zen emakume batzuk ez da, edo behintzet bi sartzen daben nonor eta historizoak apurate atondu duguz zentzu peyoratibo honetan, eta nik usta eta kelarreko buelta bat emongo txola eta apurrate pentsa daigun emakume libre batzuk zuzirela eta ez dut zilain hori bezminia itzen. Eta gainera gaur egun bai e, San Juan Zuetan zelan e, erretan dugu zen panpinek hori oso makabroa da, es azkenin que pertsona bat e, eh, hiltzen gabiz, erretan gabiz, nik uste hori, oin jaztot behar din ikusko, ja, San Juan Zuetan nolien ikusteten ino, bat erretan, ez tozten gograziaz gorek, ja. Algo nintzen nisen. Ia, bai, <gurra> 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 bai. Nik ere ikuspegi horretatik behiratuko dut, du. Feminismo tikere asko duka, ez, eh? filmak eh no. emako baten indarra eta bueno zure personajearen indarra ez asko goraipatzen da nola bai. Eh? nik uste dut nahiko triste zelan gaur egun oninoko estau zen e, eh, pertsonaje potente, no. emakumezko pertsonaje potentie, eh? askenean betida estekin horren ama hore... eta estekin horren eta esteko holan sorkuntza handi bat potolo bat nondik diretu nondik engantza alsaren pelikula batera. Askenean nolako personaje dana mutileri moteiak ez? Ba, ba, eta hori holan ba, ba, ba. da eta eizak elarrek hemen emakumeri personaje nahiko potente bat eh emotetziela anari, eiz gero ales bai oso potentia baina bai. hartara bai, oso ja ales ales gauz. ales dra inksidoria. bai inquisidoria bai. oso itzute gaus askerien nolako bai. per personaje importante al mutilatego kitzi baina eska bat eta nik uste dut bai feminismo bai ikusten dela zela orain arte konte dugu udana dana gizoneskoan ikus puntutik honek emakumeitzarra txarra dire, honek errengo dugu eta hori konte dana eta hingo duguna da ikusi emakumeen partetik zelan parkatu guk ez dogu ineser honek da uzoro honek da bis guri aplaste gurien eta apurrat hori nahi dugu nahi dugu konte. Azkenina, temporala da gaur egun pasetan dan sozer bai da. Bai, ez? Eta gaur egun eta orain iritsi da momentua, ez? Hori guztia salatzeko nola baita da. Bai, bai, da ba. bai, eta eskerrak. Eskerrak. E, Pablo Pablo ere da zuzendaria zen harremana izan dezarekin. Ba, oso ona. Eiz esan, gatzai da, eh? Ba, ze Pablo oso pertsona e, beresi zeda ta nikuz ut ulertzen bai. pertsona badala, baina nik asko gutzat Pablo hori. Karino pilo bat hartu ondotzat eta nikuz ut ondo ulertzen garela. Eh, hasiera batetik dugu rapur bat harreman onori, hori, eta nik uste dut berak jakin dabelan nire ulertzen, eta nik berari ulertzen. Baina nik uste dut Pablo deskriduko nabela pertsona bat oso bere zize espeziala dela, oso begirada artistikoa deko mundu erekiko. Eta pur bate, Pablo buru horretan sartzen bazaren, nik uste dut Pablo maitatu mido dezula baiela bai. Bai, <girrisa> <girrisa> ba, betzut, zuzen eh, dari batzuk eta nortasun ez? Eh, zaitana... Bai, dudabarik berak badeko. <girrisa> <girrisa> eh, emakume as askeak zarete filman, zemuzko armana izan dezu zuen artean eskak? Oso, na ne, nera be talde bat zate, bai, da Bai, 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 bai. E, askotan nahi, egon dut gabizela berraitzen bai. nik uste dut oso... E, eh, Eitza desaten, baina oso importantea. Desa. Oso importantea, bai, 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 desate, bai, baina, bai, dela, eta, bai, bai, oso e, nik uste dut erikusitzen dela, eta bai, mm, zein e, gero aktore moduen be, bai, e, azpila bat lagundu gara bat abestieri, eta plazerrat izan da, gainera goratzen azatzoia bukatu zanien, e, hau parafernalia guztia, idatzi ginen esaten, osan, eskak eskerrak egon garela batera, e, Osea, maravilla bat izan da batera lan eitzie lagunin gara, oso denbora gitzitan, eta danak gara nire ustez oso pertsona honak, eta hori egerrin gerri, da. Hori egerrin egiten da, ikusten da estena batzuk oso, oso ere izan daitezkenak, eh? Bai, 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 guztiz, bai. E, bueno, zuzea, auta, auta bat, e, aktore honen ari saria jasotzeko, pentsatu dut hori? Bai, ez esan ez da gure pente. Naiko presentien bizitzen asen pertsona bat naz, eta disfrute bat porrat oinda biena pasetan, zeia nik uste eta oia pasada bat dela, e, sinestu ez ditzen, orduen, enaz hasi pente, Ta, baina izan igual jendi de repente komenten antzu, ah, baina izan alda, eh, izan alda, ez da, ez da, eta besti. ja hor plantitan azten bueno, izan alda. Baina gatz da hola uste dut, azkenien hori upilako sari bat da, eta egiz esan enaz espero, badatorren, Ba, ezinpoz abartungo dut, baina espero, espero, ez dut espero. Osondo egiten duzu. Bueno, badago eh, filman, mantra bilakatzen den kantu bat, berez kantu bat da, herri, herriko kantu bat ez, e, baina mantra bilakatzen da zuen gan, e, kantatuko dugu zupxikat? Bai, e, bueno, kanteko zut parti ez dana, nor, e, neskak euren artein kantetan da ben hori, kanta erreala kanteko zut, mm -hmm. nien, bat da, bai, bai ikusten politzena bai, izatez. Bai, e, an anaren personajeak badu estrategia bat garatzen bai. du superbintzarako, ez da? Bai, hori da, Aintzis, mm -hmm. da, hain da, hain da, hain da, Uhum. Bera, jai moteko entzun gu da ben hori, eta azkenien ridikulo dan zozer da. Bai. Eta, eta abesti da, euskal kanta asmatu bat, Uhu. baina euren artien, ondo pasetako kanteta, kantetan da ben zozer da. Bai. Zike, bueno, kanteko txuta, ber. Bai, <laughs> <laughs> Kaioen arra botxak datoz, ternuaran zapartitzean, arrizko handiak itxasoan, handiagoak bihotzean. Arrizko handiak itxasoan, handiagoak bihotzean. <totipasen> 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 Bai, bai, mila mila, esker ameia etortzen datik. Zueri, gatik. zueri, plazer bat izen da. Bai, bueno, xarmagarria zara, Eskerreka eta asko. opadizut, benetan, karrera luze, eta oparo bat, Eskerreka orain hasten dana, bueno, ez gauza no batzuk ere aginituzagulen nago ere, baina, bueno, orain hasten da ofizienki, e, bai. eta eta etorkizun oparo bat opadizut. Eskerreka asko, plazer bat izen da, bai. asko.